Atzalde ondanoi, 2024ko urriko 31ko ohiko osoko bilkurai hasiera emango iseu. Gai zerrendiakin hasi aurretik nahiko neuke hiru alderdixon aldetikan danak sortutako herrialdiai eta kaltiai elkartasun ohartxo bat bixaltzea. Aurreko egunetan, Estatu Espainiarreko ekialdeko eta hegoaldeko hainbat ingurutan sortutako danak eragindako tragediaren aurrean, Mutrikuko udala osatzen dugun alderdiok dolumina agertu nahi dizkiegu biktimen familiei eta hurbilekoei, eta gure elkartasuna adierazi nahi diegu kaltetutako eremuetako bizilagun guztiei. Pertsonan artean eta herrien artean izaten ari den elkartasuna eta auzolana goraipatu nahi dugu. Bizi dugun garaiotan, ikasbide galanta hartzen ari garelako lagun urkoaren ondoan egotea zer den jakiteko. Dena galdu dutenen ondoan egotea tokatzen da orain, bizitza berreraikitzea. Eta horretan, dirua bai, baina herritarren laguntasuna, indarra eta asperena ondoan sentitzea da garrantzitsuena. Mutrikutik, bioakie herrialde valentziarrei eta andaluziarrei gure herriaren indarra eta elkartasuna. Amunt Valentzia. Tokatzen zen pixkat elkartasuna adieraztia ikusitza ze tragedisa dauan gertatzen. Oandala 8 minutuko albistia izan da 158 hildako badijua zela. Eta oandikan desagertu asko doz, bertan. Da horixe, gure aldetikan animoak eta elkartasuna. Bueno, gai zerrendiakin hasiko gea. Lehenengo puntuan ondorengo akten onespena. Iraieko 26ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta, eta urriko 8ko udalbatzaren ez ohiko bilkurako akta. Zehose aktakin, esateko, ez? Horre orduan. Bigarren puntuan, udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea. Lehenengo zatixan, 2024ko iraieko alkate, hirigintza eta jendarte alorretako ebazpenak. Alkate ebazpenen zerrendan, dakau 365 495 ebazpen. Hirigintza alorreko ebazpenak, 78-89 12 ebazpen. Eta jendarteko ebazpenak, 121-132 12 ebazpen. Zehose esateko ebazpenakin? Nigo, ez dara, bale. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintzan, Aitor? Eskerrik asko saioa. Bueno, atzalde ondanoi, garapenetikan 2 puntutxu. Lehenengoan merkataritza bultzatzeko proiektuan oraindikan ekintza batzuk gauzatzeko, baina, martxan gabiltz. Merkataritza bultzatzeko proiektuan sakon alde batetikan merkatu plaza berritzia, baina gero beste alde batetikan ere bazozen beste ekintza batzuk. Hemendikan urte bukaeran martxan ipini behar duenak. Lehenengoa esango zen marketplace edo aplikazioa, herriko merkatariek beuron produktuak online saltzeko aplikazio bada. Aplikazio honen aurkezpena datorren ostegunean engoreu merkatu plazan. Gero takila refrigeratuak ere ipiniko deu merkatu plazan. Eta gero aurre ikusten diana ere ekintza honen barruan bitoten. Bitoten jarriko dia bat udaletxe azpixan informatzaile bezala, eta ero bigarren toten bat liburutegi izan informatzaile gehi tramitazioak etxeko. Formakuntza ere bai ezinbesteko ikuste ginen, orduan formakuntza bat ere digitalizazioi buruz martxan dakau, herriko eta 8 establezimentu aurkeztu dira, o parte hartzen dute formakuntza honetan, eta hauek ere, edo formakuntza hau ere, hemendikan urte bukaera bukatzea aurrikusten da. Gida plano online eta offline, hau da beste ekintza bat, proiektu honi lotuta. Gida honetan azkenian Mutrikuko merkatarien kokapena zehaztuko dira. Promozio kanpaina bat ere martxan ipiniko deu, bertako produktuak herriko establezimentuen identifikazio marka bat sortuko da, eta ere bai seinalitika.
Seinalitika, azkenian da, helburua bai portutikan edo gutxikan datozen jendiai, o mutriku iristen dian jendiai irigune historikoa, bertako merkatalgunea eta merkatu plaza markatzea edo dirigitzea. Ikusi esan bezala, badoz hainbat ekintza, mendikan urte bukaera martxan ipiniko dianak. Bai esan, bono kanpaina ere azarua martxan ipiniko deu, 1.200 bono ipiniko ria martxan, oain arte bezala esango riana da 55 euro ordaindu, keu, herritarrak eta udalak 15 euro, eta honekin azkenian nahi dana da, 60.000 euroko diru kopuru bat mobitzia herriko merkatarien artean, denbora murriz batetan, nahi esan ekonomisia bertan salmentak indartzeko eta martxan ipintzeko, eta baitxe ere, ezin dugu ahaztu, familietako almenari ere 18.000 eurokin laguntzen dixeu bono kanpaina honekin. Honek esango zian bi puntua garapenai lotuta, kirolai lotuta motzian, esan badakigunez, Egainaneko pilotalekuan proiektu aterpia martxan do, eta honekin alda batea esan, proiektu horren denborak, aurrikusitxako denborak betetzen gabiltzela, eta oso importantia, lur kutsatua ja kenduen dela. Oain bai likero esan, Egainaneko lurra ziaro deskutsatuta dola. Beste aipamen da, neska kirolei lotuta, juntzan ostiralian neska elite txapelketa bukatu zen, udaletxetikan etxendan balorazioa ona da, jende asko hurbildu zen, juntzan txapelketa, eta finalan jendez lepo egon zan frontoia, eta Euskal Telebistak ere eman zoan finalan partidua. Eta motzian, eta hau doz ekintza batzuk urtian ziar martxan dozenak eta burutzen dozenak, nik uste esan behar dianak dia herribideak. Herribideak hobetzeko plana. Herribideakin ere ekintza plan dakau, urtian ziar eramaten duna. Zaharminak dijuan herribidea ja konponduta dakau, astelenian hasiko gea Artzainerrekako herribideakin, eta Artzainerreka bukatuta hasiko gea Irurixa dijuan bideakin. Eta honetxek esango zion nire partez aipatu nahi deten ekintzak. Atzalde ondan hoi, nik labur, espero Aitor baino labur esatia. Bakarrikan komentau Gaba Beltza gaur hasten dela, gaur dakau Talaxako Mamuan kale jiria, eta gero larun batean eukiko ero beste perkusio talde bat eta kontzertu bat. Eta horrez aparte, datorren astean ja ere bai zabalduko da informazioa antzerkiaz blaiko sarreren kontua, ze kalaputxin jatea dia datak antzerkixenak, eta jendiaia galdezka da bilaberre noiz jarriko dian sarrerak salgai, informazio hori datorren astean kaleratuko da, eta Inigo Andonegi argazki lehiaketa ere bai, urteroko argazki lehiaketa hori ere bai, datorren astean bertan ja zabalduko da ere bai horren informazioa. Horixe. Aurra jarritxuko dugu, 3. puntuakin. 2024 ekitaldiari dagokion enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak, lanbide, Euskal Enplegu Zerbitzuak, diruz laguntzen dituenak gauzatzeko Elgoibarko, Eibarko, Soraluzeko, Mendaroko, Debako eta Mutrikuko udalen artean burutzen den gestioa Debabarreneko lurralde eremuaren esku usteko hitzarmena. Luzetxua. Esan behar detena baino luzio igual izan da. Izen burua. Martitzenian ogasun batzordetik pasatu gendu, urteroko gauzia da, eskualde mailan kudeatzen dian diru laguntza dira, Elgoibarko udalak etxen deu tramitia, eta Elgoibarko udala jasotzen deu diru kopuru osua, eta gero lankidetza hitzarmen bat sinatzen deu, eta Elgoibarko udalak etxen deu horren banaketa. Ez dakitxo, zehose esateko badakazuen, ez.
bozkatu egingo dugu orduan. Ez dut dana irakurriko berriz, hitzarmen honen aldeko bozkak, hau batez onartzen da. Laugarren puntuakin jarraitzuko dugu. Hau ere urteroko gauza bat, 2025 ekitaldiko taxi zerbitzuaren tarifak, hau ere martitzenean pasau gendun, ogasun batzordetik. Agitax Gipuzkoako taxisten elkartiak bidaltzen digu eskaera 2,9%aren igoeria proposatzen dugu, eta igoera hori kostuen igoera orokorrekin, lan ordu kopurua eta erregai da seguruen prezioen igoerarekin arrazoitzen dugu. Hemen beste zehose, esateko badakazue? Ez. 2025ko ekitaldiko taxi zerbitzuaren tarifen igoeraren aldeko bozkak. Hau batez, hau ere. Bosgarren puntua, Almirante Gaztaineta kaleko igogailuaren obraren kontratazioaren espedientearen onarpena. Gabiltz. Hilabete batzuk gai honekin, hau ere pasatu zen martitzenean ogasun batzordetik, irisgarritasuna hobetzeko gabiltz denboratsuan lanian eta 2022tik 2 igogailu berri jarri ditugu herrixan, Irixarrekoa eta Jose Mari Altzibarrekoa. Oain tokatzen da Jose Mari Altzibar igogailuan 2. fasia. Lotuko deula Altzibar auzua Gaztaineta auzuakin. Musika eskola kanpo aldian kokatzen da. 2 piso edo irteera izango itxu, auzotar danentzako egokisa izateko. Eta, lizitazioan oinarrixak Altzibarreko igogailuen antzerakoak izan dira. Diru kopurua 649.974 euro eta 16 zentimo, beza barne. Eta 6 hilabeteko epia eukiko dugu amaitzeko. Gerakinetik egin gendun, azken beste aurreko pleno baten egin gendun diru mugimendua, eta orduan ere esan gendun 300.000 euroko diru laguntza dakaula proiektu hau aurrea eramateko. Ez dakitz badakazuen honi buruz zehose esateko. Ez, motz-motzian, esan, asko postutzen gala proiektu honekin, uste urte askoan gabiltzela honen atzetik, bere momentuan aukerak eta inzana musika eskolako igogailu indan hori leku hortan jartzeko, aldeko eta kontrako eta iritziz berdinak izan zian, leku egokiz esan guk hori, edo onutzo, arutzo, onzen alternatiba ezberdinak, guk beti izan gendun horren aldekoa, guretzako leku naturalena egokizena, eta gueko garbizena hortzen zauan, lehenengo igogailua irutzeko ondo gelditzu dela, eta ondela 2 urteko aurrekontu proposameniaten ere ingendun 2. igogailua hau itxeko proposamena, eta uste dugu, herriko jende multzo handi bat bizi da goiko auzo hartan, eta herriko mugikortasunari dagokionez aurrera pausu nabarmena izango dela 2 igogailu honek eukitzia, eta alde gozela. Gure aldeko bozka egon zan debatia, jonek aipatu den bezala, nun kokapena, nundik norain, eta horre euki ginen eztabaidazio batzuk, baina azkenian erabakiak direnak direla, espero dugu azkenian kokapena demostratzia, hau izela egokizena, eta hori espero dugu, eta irisgarritasunari begira, aurrera kuntza nabarmen izango da, bertan bizidian zen entzako, beraz, bateko bozka. Bere momentuan aukerak eta hoin zanean ere 2 igogailu honek baina 3. bat ere aurrikusten zen. Eta horretxikan zakan logika guzti ere, eta da urrengoan Villa Maria eta Villa Marto da zen erumu horretan, nahiz eta hori indikan ez da oso garbi, baina han bai do 3. igogailu bat aurreko zitxan dikan askiaga, edo orduan, eskaloi desberdinetan bata bestian jarraixan, logika oso bat zakan, eta horretxikan zan beti leku honen aldein. 6 hilabete barru, 7 hilabete barru, espero dugu igogailu hori eukitzia, eta, lehen lizitauen bihar da, eta jende aurrian egon bihar da, eta hori dana, gero 6. Eta, eskertuko hue, auzotarrak. Malen aurreko arrate irratiko elkarrizketan esanoan, egin bihartzala hori, eta
goiko auzokuak eta harrapauzien kalian da. Akorda, entzun dugu arrati-gratia eta aber egisa dan. Osa, que, bueno, espero duguan, elizitazioa ondo jutia eta baten bat aurkeztia, klaro. Da horria ondo eramatia aurrea, hori ere importantia data. Igogailuaren obraren kontratazioaren espedientearen onarpenaren aldeko bozkak. Hau batez, hau ere. Bale, aurrea guaz, 6. puntuan, 2024 ekitaldiko aurrekontuaren 5. aldaketa. Bai, hor gai ordenian 25 jartzen zoan, da 24 da, 2024 ekitaldiko. Bale, azaltzen deten ondo. Bueno, guk aurrekontuak egin genditxunian, saiatzen geha aldan eta zehatzen etxen dana, eta aurreikuspen onak etxen, baina batzutan, ez da hola gertatzen. Orduan, gelditxuzakuz partida batzuk diru biharrakin urtia bukatzeko, eta beste partida batzutan badakau dirua. Ez deu ekarri bihar, ez da gerakinetatik ekartzia, baizik eta partiden arteko aldaketa bat. Orduan, aurre ikusten da, ekartzen duen proposamena da, 308.000 euro aldatzia, dirua jasoko deuen partidak izango dira, ibilgailuen konponketa, hor gehitxuko dixeu 10.000 euro, hor eukideu desfase bat, ja partida hori negatiboan dakau, eta arrazoi nagusisa izan da 2023ko konponketazko fakturak 2024an nahi hau diala. Eta orduan hori izan da desfase, arrazoi nagusisena, desfase ontako. Beste partida bat izango da, bide kontserbapen lanak, hemen 140.000 euro dakau, eta hondikan badakau hor dirua, baina barrenkaleko ustailean gertatutako ezbiharrak, azkenian eraman gaitxu aktuazio batzuk etxea, eta hortako dirua bihar dugu. Orduan proposatzen dugu, partida horta 65.000 euro gehitzia. Ur horniduran ere 3.000 euro gehitzuko dugu, konsumoa handitxuen dalako, eta urtia amaitzeko biharko deulako diru hori. Hirigintzako azterlanak eta proiektuan 20.000 euro gehitzuko dugu, hor dakaulako ordaintzeko 16.300 faktura bat ekitermikekoa, argiterisa publikoen proiektuaren erredakziokoa. Ondartzako hondakinen garbiketa, hor ere 35.000 euro gendukan, baina maiatzean jaso gendun 28.065 euroko fakturia, eta horrek ere pixkat desfasauen digu, aurrekontua. Horra proposatzen dugu 30.000 euro ekartzia. Hor momentuz gastatuta dakauna, hondakinen bilketa hortan 46.784 euro dia. De baixak ondarbeltzea ekartzen ditxun zikinkeixak horko egurdanak eta jasotzeko bihar den dirua, momentuz aurten hori da. Espero dugu asko geixo ez izatea, eta ia gai honi buelta bat emateko, eta diputazioan eskatzeko, diru laguntzan bat, o beurakin behintzat adostasun batea aiatzeko, ze ez dugu ikusten oso ezetan debak eta ezetan mutrikuk ordaindu debai baixak ekartzen ditxun, gure ondartzeta ekartzen ditxun zakarren garbiketa danak. Orduan, badakau lanketa hau etxeko diputazioakin batea eta aiatzen gehan adostasun batea eta eskaera bat etxen dixeun beurai. Ze udal txiki batentzako isa 50.000 euro diru asko da, hortako. Etxez-etxeko laguntzan, aurten ere, desfasia dakau, ia zeuki gendun, eta aurten ere, ez dugu aurra ikuspen hona egin, 260.000 euro jarri gendu zen, eta beste 100 ekartzeko proposamena dakauna, erabiltzaileak asko geixo dia, eta erabiltzaileen ordu kopurua ere asko altzau da.
etxian gelditzia da, ez? Gure sartzarua etxian gelditzia da danontzat egokixena, baina horrek azkenian daka kostu bat, eta kasu hontan udaletxeko eskumena da, osea, gizarte zerbitzuen karterak esaten udaletxeek behar diola aurre gastu horri, egisa da diputazioak laguntzen digula. Diputazioak aurten 102.000 euro eman digu hortako, baina hala ere beste 200.000 euro behar dugu. Eta udaletxe txiki batentzako diru asko da. Orduan, oan datorren urteak aurrekontutan edukiko deu hori kontutan, desfase hori, gehitzuko deu diru hori dana, baina 100.000 euro ekarri behar ditugu partida horta, eta azkena izango litzake kale argisa. Hor, 105.000 gendukan, baina beste 80.000 ekarri behar deu, hemen ere konsumua handitxu dalako, eta argindarra garestitxu dalako. Orduan, 308.000 euro horrek proposatzen dugu ekartzia 10.000 euro pentsio bajudun hartzaile eta gaztientzako zergak ordaintzeko partida hortatikan, ze aurten ez dugu diru laguntza hori ateako, eta gure asmoa da igual ordenantza fiskaletan hobari bezala sartzia. Beste 10.000 euro kale heziketa programatikan, ze dakaun diruakin, 80.000 euro dakau eta 70.000ekin aiatuko gea. Garbiketatikan ere, 30.000 euro kenduko deu, herriko muraletatikan ere 20.000, ze aurre ikusitxa gendukan 2 mural datorren urteako utziko ditugu. Kreditu globala eta bestelako ustekabeak partidatikan 10.000 euro hartuko deu, 80 urtetik gorako pertsonen beharren ikerketarako 23.000 hartuko deu, hondartzako zaintza, sorospen eta salbamentutik 9.000, ikastolaren kontserbapen gastutatikan 9.000, lurzorua garbitzetikan 137.000, eta ebe argiteria mailegutikan 50.000. Eta hola, partida horietatikan kenduta, eta bestea eraman da, urtia ondo amaitzuko dugu. Zehose, Jon, Inigo? Alkatordeak, hainizek aipatu dugu, hondartzan garbiketan kontua, dudarik gabe zehozer neurrizak hartu behar dira. Gero beste planteamenta, zeu argudiatu dezune azaparte, da olako batez ere neguan olako garbi behar degun hondartza hori. Hori bai debati garrisa da, lehen esan egiten, olako garbitea da zorrotza, oin bai eramaten da, eta behar bada hondakinak, ez hondakinak, ez edozin hondakin, baina hor batzen diazen egurrak eta hondakin organikoak bere funtzio bat bete dezakete baitza ere. Orduan guzti hori, mai gainean ipine daiteke. Pizkate kostuak orokorrian jeisteko. Etxeko laguntza bai dudarik gabe. Gogorra da, gogorra da igoerea, baina egin beharrekoa, dudarik gabe ez dako zalentzak. Eta espero dugu, kale argiterixan, udalak dago egiten oin nahiko inbertzio, bai luminariak aldatzeko, leheran eta gero kuadrok eta baitxere, espero dugu, suposatu nahi dugu, kostu hau bajatuko dela, inbertzio guztionek beraien frutuak ematen dutenean, beraz. 2024 ekitaldiko aurrekontuaren 5. aldaketaren aldeko bozkak. Aho batez. 7. puntuan mozioa Mijoatik Saturraranera Berdeak Eko Alderdiak aurkeztua. Inigo? Irakurringo ez, ozenean. 2024 honetan, Mutrikuko Mijoako saneamendua konpontzeke jarraitzen du, hainbeste azterlan eta proiektuen ondoren. Bertan bizi diren bizilagunak erantzun zehatzak behar dituzte ia egunero jasan behar duten kiratsa noiz etengo duen. Erreka kanal bat bihurtu da eta bioaniztasun baloreak galdu ditu. Egoera larri honi buelta eman behar zaio. Bestetik, Mutrikoko baden Saturrarango hondartza oraindik ur zikinak jasotzen jarraitzen du. Hau gutxi ez balitz, bertako betiko kantinak, hondartzako kantinak,
Itxita egon behar izan du uda osoan, legea jarraituz. Bere saneamendu propioa Mijoa errekara isurtzea debekatu duelako uragentziak, hainbeste urte ondoren. Saturraran gure kostaldeko hondartzarik bakarrenetarikoa da izan daiteke natural izendapen ofiziala jasotzen duena. Memoria eta paisaiaren bidegurutzean dagoen gune honi natur eta kultur ondareak daukan duintasuna berreskuratu beharra daukagu, denon artean beranduegi izan baino lehen. Guzti hau azaldurik, Mutrikoko udalak hurrengo konpromisoak hartzen ditu. Bat, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia, Ur Agentzia, Ur Kontsortzioa eta errekaren saneamenduarekin zerikusia daukaten eragilei enplazamendua berritziko dizkie behin betiko irtenbide bat gauzatzeko eta Mijoa errekaren baldintza ekologikoak berreskuratzeko. Udalak parte hartze aktiboa eta dinamizatzaile hartuko du prozesu honetan. Bi, Europar Batasunak pasaden abuztuan onartu zuen kaltetutako eremu naturalaren 20% berreskuratzeko derrigortasuna 2030 urterako. Saturraran hondartzaren naturbaldintzak indartzeko asmoz, erreka bukaeran dagoen dikea bernaturalizatu daitekeen aztertzeko eskaria luzatuko du dagokien administrazioai, Ur Agentzia eta Kostaseko zuzendaritza. Beraien artean zubilan aktibo bat eginez. Zehazki, Saturraran badiako korronten dinamika eta hondartzako dikearen naturalizazio baldintzak aztertuko duen txosten bat eskatuko dio eskumenak daukan Ur Agentziari. Ondoren, txostenaren ondorioekin Kostaseko zuzendaritzara joko du naturalizazio proiektuaren betearazpena eskatzeko. Bai, gure aldetik, lehenengo puntua, bi punto desberdin doz, lehenengo puntua, maiatzeko 30ko udalbatzan ere, eztabaidatu zen olako antzerako zehoz ere ekarri zen, ez da? Eta orduan ere onartu gendun, da oraingoan ere ados goz puntu horrekin. Egisa da, uda aurretikan izan zen hori, maiatzean, eta esan gendun udia pasata gero jarriko ginela gaixakin, eta egisa da, oandikan ez gehalazi. Baina, konpromisua hartzen dugu gaixai heltzeko eta aldan azkarren azteko horrekin, geuk ere ikusten dugu, ezinbestekoa dela. Bigarren puntuakin ere, ados. Bere momentuan dikia eraiki zanean, suposatzen dugu, egongo ziala errazoiak dike hori etxeko eta ikusiko ziala onurak ekarriko zitxula, suposatzen zala, horretxio egongo zeuen. Denboriak erakutzi dugu, agian, ez dakitxe, ni ez nahi teknikoa eta ez nahi aditua, agian kaltiak onura baino handixauak izan diala. Ez dakit, gure aldetik arazoik ez do txosten hori eskatzeko Ur Agentziai, eta txostena etxen bada behintzat, jasoko dira alde honak eta txarrak, eta ja behin txostena dakaunian bisaldu behar dantokira. Bai, guk babestuko dugu emozioa. Guk ere, hainizek esan duan bezala, 2.2 mozio honetan, eta lehenengoa Eusko Jaurlaritzari, batez Mijoa errekaren saneamentua ez exigitzia, guretzako hau bere biziko gaixa da, Mutrikoko udaletxean prioridade altuenetakoa edo altuena izan behar doan gai bat. Gaina ointzen Ur Agentziako zuzendari berri izan datu dugu, eta horreko hastian, eta nik uste ahalik eta azkarren, eskatu beharko zako bilera bat, eta berriz ere ekin lanketa honi. Badakigu aurreko legaldi honetan, indiala bastante lanketa, baina ordo, ez dakigu ondo zegoeraten ere edo, baina heldu behar zako, bai edo bai, eta hau behingoz egin behar da. Badakigu ez dela erraza, ez da lagun batetik bestea etxeko kontua ere, inbertsio handixak, eta batez ere inbertsioak baino gehiago, zailtasun tekniko altuko proiektuak diela, baina, guk uste du hau egin behar dela. Baina, bigarren puntuan, eta egisa da gai hau, askotan, igual ez plenua, baina batzordietan da ere askotan, berditatik askotan eskatu dan gai bada, eta, bakoitza bere gure iritziak eta askotan eman izan ditugu. Hemen plantatzen dena da, Saturrarango dike hori kentzia. Guk beti defendatu izan duguna da, guk ez dakaula ezagutza nahikoikan, dike horrek kaltiak, ala onurak, ez dakit, ze kalte etxen doan, estetikoki ez da oso politxa, hortan ados bagoz, oain ez dakigu bere funtzio etxen doan, ez doan etxen, guk ez dakau ezagutza teknikoik, eta uste udaletxe honetan inorrez dagoela ezagutza tekniko nahiko dakanik, baloratzeko dike hori egokisa dan, funtzio etxen deun, ez da honetxen, eta hori kendu ezkio zer gertatuko litzaken.
hori Kostasen arduri da, bere momentuan behak egin zoan, eta esaten zako bez, baina Kostas prest dokentzeko. Bueno, bere eskumena baldin bada eta prest baldin bada dokentzeko, kentzia dakala. Baina ez, baina behak ez du nahi, behak nahi doana da, baten batek, txosten bat etxiet eskatziak kentzeko. Eta bere eskumena baldin bada eta behak prest baldin bada kentzeko, zetako nahi deu, beste baten batek, eskumenek ez dakan beste administrazio batek behi eskatzia dike hori kentzeko. Dago ikusten dauna da, hori izan lehikela, dike hori kendu ezkeo, segun ze efektu dozen, hor, efektuak aldi izan, bat ondarra mugitzia, zaturran ondartzak ondarra galtzia, eta gero, hori gertatzen baldin bada, hor ja ez goratzea bueltaikan, eta jendeak esan, eta zer gertatu da, baina hau zela leike, eta Kostasek esango du, ez, baina niri udaletxeak eskatu ditz, kentzeko, orduan, jun udaletxea eta kejatu udaletxean. Orduan, guk irutzeko olako erabaki bat hartzeko ez dakaula, ez jakintzaikan eta ez kriterioikan. Orduan, guk papel hortan ez dugu nahi jarri. Ez gu, eta ez gore burua eta udala ere ez. Kostasena baldin bada eta Kostasek prest baldin badakentzeko, etxiak gala inbiardoan estudixuak, eta beak hartziak autonomikoki erabakixak, kendu behar dan edo estan. Funtzioa egokixe betetzen doan edo estan egoki betetzen. Baina irutzeko gu hortan ez gela sartu behar. Batez ere gainea, Mijoako saneamentua inda ez dagoen bitxartian. Zatarra izango da, baina Mijoako urzikin horrek, momentuz behintzat, ondartatik pixkat alderatzen deu da, behintzat orko kaja eta txia guztiak itxaso zabalea juten dira. Dike hori kendu ezkeo, momentu enten, Fikupeko, Saturrengo kanpineko, eta orko urzikin danak, kakatxixa eta konzerberatako urzikin danak, ondartza zuzen-zuzenian dijoaz. Lehen eukitzen baldin badeu, udasazoia nahiko ez, alarmismo ur kutsatu gertatzen duen bakoitzean, dike hori kenduta, orko urzikin dana zuzenian ondarreta juten baldin badia, gu desde lego momentu enten ezako iruditzen hori lehentasun badanikan, eta esan dugun bezala, eta guk ez dakau kriterioikan, hori erabaki hori hartzeko, eta guk Kostasi eskatzeko hori momentu enten kentzeko. Kendu behar baldin bada, kendu beharko da, guk ez goz horren kontra. Baina benetan, hortan eskumena dakanak eta kriterio egokixakin hartutako erabakixak, eta ez udala horren erantzule bihurtuz. Eta mozio honen bigarren puntuan ere, behirutzen zaku egisa da, buelta asko mandiala, eta bere idazketa asko aldatu dela, bertanon konsensua bilatzeko, baina guk alare kontraesanak ikusten dixeu. Eta batikan eskatzen da, dikea bernalizatuko daiteken aztertzeko eskari bat luzatuko degula, hau da, azterketa bat eitxeko eskatuko degula, baina punto berdinean bukaren esaten da, zuzendaritza jokoko dugu naturalizazio proiektuaren betearazpena eskatzeko. Hau da, jakin gabe, azterketa horrek ze ondoriokiko doan, esango doan kendu behar dan, ez doan kendu behar, diki horrek bere funtzio betetzen doan, ez doan betetzen, ia aurreratzen goz, da ia goz esaten, betearazpena kentzeko exigitzeko digula. Orduan, pixka kontra esan iruditzeko. Eta esan deten guztia eintzatertuta, guk kontra boskatuko dugu, eta baloratzen dugu, berdiak induen saiakera hori, testua ere flexibilizatzeko, beste termino batzutan zagoen idatitxa, esan duen bezala, guk iruditzako udalan papela ez talau, eta udala ez tala ontan sartu behar, gure ardura ez talako, eta kriterioik ere ez dakaulako ontan. Lehenik eta behin, Bildu Alderdi Sail, gure eskerrak, gure eskerri beroenak, nahi ginen gure hasierako borondatia zen hiru alderdi zuen mozio bateratu bat ateatzia, eta azkenean buelta asko, jonek aipatu du, buelta asko eman dixau, ekologia batzordean, aurretikan, hainbat ekologia batzordetan, buelta asko eman genion gai honi, eta bai, berri idatzi ginen, azaldu ziguten, azaldu zen iguten, zelan ez gauzak ezia zen garbi gelditzen. Jonek aipatu zigun bere momentuan, gauz batzuk ezia, eta zaiek ere indeu, pizkat gauzak zehazki usteko. Benetan asko baloratzen dugu, usten dugu oso garrantzitsua dela, mozio horrea teatzia, gure ikuspuntutik bi arrazoiengatik. Baina, behintzat badakigu, hiru alderdi konpartitzen dugula, Mijoako saneamenduan beharra eta Mijoan errekaren naturalizazioa. Guk dikearen kontuan, hau esan da, nahiko genuke, pizkate puntualizazio batzuk esan, Jonek esan doan argumentuekin. Hasiko nahi esaten, ni ere, zeu bezala, ez nahi teknikoa, horregaitzik hemen eskatzen duguna da azterketa bat egitea, azterketa bat eskatzea.
Guk hemen ez dugu esaten, guk hemen ez dugu, Jon, hau, hemen ez dugu eskatzen dikeak entzia. Gu nahiko genduke dikeak entzia. Baina gu teknikoak ez garen ez, nahi dugu berme guztiekin kentzea. Edo naturalizatzea. Guk mozioan aipatu deon hitza izan da, naturalizazioa dikerrena. Argitzeko, dike horrek Cuenca hidrográfica del norte zuen, ez kostaseko zuzendaritzak. Cuenca hidrográfica del norte. Horren jarraitzailea, horren ondorengoa da ur-agentzia. Beraz, dike horren erantzule, momentu honetan, da ur-agentzia. Ur-agentzia da. Horregaitik, azterketa eskatu behar zaio ur-agentziari. Zen nahi dugu, Mutriko udala, bere kabuz, enkargatu dezake ikerketa hori eitxia, eta emaitz horrekin, administrazio berdina jo. Baina guk usten dugu, legezkoa dela, dagokion administrazioa kargu egitea gai horrekin. Kontuan izan behar dugu, ondartza hau, mozioan aipatzen den bezala, natural bihurtzeko, natural baina teknikokin, ondartza natural bat bihurtzeko osagarria dakala. Hori, bere baldintzak izango ditu, baina hori, gure herriarentzako izan daiteke gauza oso baikorra, orokorrean. Hondartza, Mutriko herriak hondartza natural bat eukitzea. Hondartza natural baten, olako osagarri bat eukitzea, dike hori eukitzea, guk usten dugu ez datorrela bat. Beraz, pausoak izango leheke, eta guk usten dugu, behar bada, hala ere, naiz eta berridatzi, ongi azaldu zen iguten bezala, naiz eta berridatzi, behar bada, ez da hogarri, baina guk nahiko zehatz esan dugu. Bernaturalizatzeko, dagoendik eren bernaturalizatu daiteken aztertzeko eskaria. Aztertu. Dagokien administrazioari. Ez dago eskatzen egiteko ezer. Eta bai, gero eskatzen dugu, ondorioz, kostaseko zuzendaritza joan, Jon, egisa da. Baina esaten dugu, ondorioekin, ondorio hitzak, ondorioak, dudaik gabe, ondoriak ez badia, ondoriak txosten honek esaten dugu, ezin dezueken du, ze ondarra, Saturango ondartza, hain zuzen ere, Saturango ondartza, ondarra galtzen urtez urte. Ontzen do ondarra galtzen. Ez dakigu dikeak kenduta, gehiago galdu dezakeen, ez dakit, zalantzan dago. Ez nahi tekniko eta ez nahi ausartuko ezer, horren inguruan ezer esaten. Baina, erantzule Mutriko udala, inondik inora ez genuke nahi ezerren erantzule izatea. Baina, guk eskatzen deuna, Mutriko udalen partetikan, da zubilan egitea, zubilan aktibo bat burutzea, hau da, ur-agentziai, zeutak ez eskumena mesedez. Eskatu txosten hau, ze kostaseko zuzendaritza preste egongo litzake, harri honek entzeko, beti ere, bermeak baldin badauzka, dudarik gabe, bermeak izan behar ditu, danok. Ez bakarrik Mutriko udalak ondartza ondo geldizkoa da, baizik, administrazio danok, bermeak behar dituzte, pausoak eman aurretikan. Ez dakigu txosten horrek, ur-agentzian, benetan, sartzen bada gai honetan eta egiten badu, enkargatzen badu, ez dakigu zer emango duen txosten horrek, baina behintzat, hori modu zehatz baten jasotzea, izango da aurrera pauso handi bat etorkizunei begira. Uste dugu ondartza hori, dala paisaia eta memorian, mozioan jasotzen duen bezala, paisaian eta memorian bidegurutze bat dela, daka historia asko, historia atal asko, eta da paisajistikoki da altxor bat, badiko zenbat tokitan agertu da, noski dikea aparte, dikea ez da agertzen argazixetan, baina zenbat tokitan agertu da, eta esfortzu hau benetan usten dugu merezi duela. Baina, ez hori bakarrik, berriro ere bueltatuko nahi Maijoako saneamendu gaixa. Hori dano konpartitzen dugu eta da arazo larri bat, jabetzen gara legealdi danetan, hasi ginenetik, oindala jadia lau bost legealdi, esfortzu handia induala udalak, pizkat, bai bide gorrixa, bai saneamendua lotzeko, eta oindikan ez dugu lortu. Badakigu inbertsio potoloa da, eta dugu Jon. Baina egin beharreko gauza bat. Gaur egun eukitzea erreka bat, itsasora doan erreka bat, bere saneamendua konpondu gabe,
jasanezina da. Ondorioak hasi gara pairatzen udal bezala kantinan kontua, izan da ja abiso ja latza, hain urte batzuen ondoren, eta espero dugu, hori, lortzen dugun udal bezala, aurrera eramatia. Eta, berriro, eskerrak, eta, espero dugu ongi joatea. Aitor, guk eskartzen dugu, 2 puntok, bigarrenian genuen bitxate arrazoitxu bat, testu gora bera, baina dudagabe, lehenengoko puntua hori ezinbestekoa da. Hori ja, derrigorria agarra bitzago. Hori lehen bezan genuen, aurreatu izase mozioakin, baina hori jarraitzuko dugu. Bigarren puntuan, nik garrantzi emotetzat, lehenengo guai, hori dikian azterketa, hori nahi dugu joakin. Gero, naturaliza, hori gero esan gero, gu bakeo egoera eskazin dan bakigu, ez da, ondarra lurre barruko harri txikisak botatzen da, hori ja beste gauza bata. Gauzia da, txostena, berak zer ondorio bara, ez para, hori ikusiko dugu, ze txostena zer naben. Orduan gu horren alde zuko hori nahi du, geupe jakin, aurre atxeko bentzat. Bai, ni labur, gare bat aklarazio. Bat, esan diazu eskumenan ingurukoa, Confederación Hidrográfica del Norte ginzoala, eta horren ondorengoa ura agentzia dela, eta ura agentziarena dela eskumena, eta gero, hemen, kostasi eskatzen zako, Bernari saturatzeko eta hori kentzeko. Kostaz prest daula, hori kentzeko. Zenen kompetentzia ezat garbi gelditzen. Urana da, kostazena da, edo zer. Kostazek ere, presta gertu dela hori kentzeko. Udalak, ofizialk ez dituzte olako txaskarrio bidez, komentaixo bidez, baten batek esan dugu, baina ez dakit hori zinezgarri ere badan, benetan kostazek olako asmoi baldeakoan. Orduan, gabiltz informazio batzukin, debar, baina ez fundamentozko informazio batzuk edo komunikazioak erakunden arteko bintzat, ez tolako izer ere. Eta gero, esanten dezunean, eskatzen zakola kostazi naturalizazio proiektuaren betearazpena eskatzeko, betearazpena naturalizazio prozesuarena, hemen naturalizazio prozesu eskatzen den, aipatzen denean, David Dikiak intziaz ari da. Orduan, guk hori gulertzen dugu, hori, igual ez oso argi, baina gu bintzat horretxikan esan dugu hori. Bai, esan duen bezala, eta arrazio gehiago emango dizut, ura agentziana baldin bada eskumena honena, desde luego, ura agentziak nik uste udalak zehoz eskatu behar baldin badio da, Mutrikuko Mijoako saneamentua eitxeko. Eta esfortzu guztiak hortan jartzeko. Osea, hau, nik zaten ez da egin behar, ben beharko da igual, baina lehenengo desde luego saneamentua, eta gero garekoak. Osea, lehentasunetan, hau eitxeko eskatu, oindikan bestia, dakoanean, sekulako pastela dakoanean, pendiente, ez da izan €1.000.000 kostatuko dana, aztiek gala zibiardianekin, eta hau gero ondoren etorri behar baldin bada, bian behin errekia garbitzetakoan, etorko da, baina uste prioridadeik ere baduzela. Baina, errepikatzen, ez agarbi gelditzu. Osea, ura agentzien nadan, hau kostazen nadan. Kostazekin behar dugu ura agentziak. Ni, desde logo bintzat, nahiko naztatuta gelditzu nahi. Ez dakat... Ja, izteko, Zurmurruak ez dira. Batuta egonga kostazeko zuzendaria izakin. Bai, modu ofizial baten, eta behin baino bat egatona, aipatu ditugute gauz hori. Eta, horrea, prest dozela, inbertzio hori egite. Beti ere, bermea baldin badakate. Eta hemen, eskatzen gozena da, txosten baten. Osea, ez gozen baten, kriston inbertzioa. Kriston inbertzioa da, saneamentua eta bidegorriza, lortzen bada. Hori da, kriston inbertzioa. Guk eskatzen duena da, pikata minuta. Eta aktuazio hori, benetan, osea, aktuazio hori da, ezerretan. Ezer bat. Da, saturaren ondantzai bere duintasuna berreskuratzea. Hori da. Da, arrisku batzuk hartzia, ez dakiguna ze ondorixokiko deuen. Esan dizu lehen ere, ze gertatuko da, saturran ondartzea ondarri gabe gelditzen baldin bada. Zein nengo da horren arduradun? Mutrikuko udala, inbehar da horren arduradun? Ze gertatu behar da, saturrarango samijoa saneamentu egin baino lehenu diki horik entzen baldin badu. Horko katxixia danak ondartzak guten diala. Bainua debekauta, egun bat bai, deburrengo bai. Horren arduradun udalein behar da? Osea, da, txosten bat eskatzia da, egisa da, gauza txiki bat da. Baina txostena udalak eskatzia, udalak iniziatiba hartzen dugu, dematen da udala ezikitzen daula, eskatzen daula hori itxeko. Orduan, udala behi tokatzen ezakonean, udala bere gain ardurari hartzia, guguritzeku ezakula tokatzen, baina nahi errepikatzen hori da. Bai, ez dut esango ezer gizu, Saturraren gondartzan, uran baldintza, kaskarra dia, Kaskarra dia, osea, dikia kendu edo dikia eskendu, ez dia aldatuko. Hori, vamos,
Guk ulertu dugu ere, eskatzen dela da txostena etxia. Eta gero, txostenen ondorixoakin, gero txostenak esango dugu, ez? Kaltiak geixo, onura geixo, ez dakit txostenak esango dugu, eta guk horretxio etxegu horren alde ere, Baina, bueno. Bai, nik sartzeko bakarrikan, danok hasi gehizketan inorrez gehala teknikuak. Eta hemen entzutzeu isa danok teknikoak esango ginen bezala. Orduan bagoazen, teknikua hilagatzea txostenak etxen da, ber, arek ze balorazio etxegoen tema honan txio. Bosketa pasauko geha orduan? Hala, bai? Bueno, mijoatik Saturraranera mozioaren aldeko bozkak, 7 eta kontrako bozkak, 5. Bueno, azkenengo puntua jau geha, erregu galderak, maixan baten batek. Gauzatxo bat, iritsi zaigu Astigarribiko bizila, ez dakiz zuei, iritsi zaigu Astigarribiko bizilagunak dakatela zarata edo molestixan arazuak udatik ona. Arroiza, oza, saxolako arroiza direna da. Itxuraz, arroiza dabil aktibidadea ondixan, eta hori, oza, gaurko kontua da, Oza, guri gaur iritsi zaigu hau, Ez, iritsi zaigu hori, beraien, pizka kezka dakatela. Orduan izango zen, sasolako ez da, oza, sasolako arrobisa ez da mutriku. Astigarrixia bai da mutriku. Astigarriko bizilakunak bai, nola baita, usten dut, pizkat, kontuen izan behar genitula. Oza, esaten duguna da, posible dan, Foru Aldundixari eta Eusko Jaurlaritzari arroizan inguruko neurri zuzentzaileak ondo eramaten dozen konsulta hori egitea. Pizkat, transmititzea, kesu diazela. Osea, eitzen deten aipamena da, udatikan honako epea. Egixe esan, nik neuk ez dakat horren berri, nik ez dut jaso atzota gaur erregistroan ez nahi sartu, eta igual erregistrotikan zehoz sartu da, ezin dezi urtatu, igual sartuta do, baina edo irigintzan honun batzen sartu deue, da ez dakagu handik horren berri. Ez, eta gaina muba ere, Astigarrixa mubaen parte da, eta mubaetik ere ez dugu jaso guke galderaik. Baina, bueno, galdetuk egu, kalteduna jo, kalteduna dian Astigarrixako jendia galdetu guxo. Bueno, besteik ez baldin badakau, gaurko plenua amaitxutzat emango deu, eta, bueno, horixe, gaba beltzeko asteburua ondo pasau danok.